Espainian, Teruelen urtero egiten dauen 24 ordu Interclassic auto erresistentzia proban izan dira hainbat arrasatear, eta euren esperientzia jakiteko eurekin hitzordua egin dugu. Gotzon eta Gaizka, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai. Bueno, lehenik eta behin, ze moduzko esperientzia fanda, zea osaporekin buelta zai? Esperientzia zoragarria. Oso ondo ibili gara, asteburu kompletu izen da, eta posi buelta gara. Ez dakit, zein izaten da nolakotan helburua, bukatzia bakarrik suponen jota asko dala ja? Bai, bukatziak egin ja oso helburu handia da, eta ondo lortutako da. Iaz hasi zinen, abentura honetan, eta aurten jarraipena musatzu ez da? Bai, hala da, iaz lehengoko aldiz joan ginen, kotxea orduen txerosi gauen eta probatzera joan ginen, esperientzia hain politxa izen zen, aurten erabaki dugu, kotxea hobeto preparatzia eta errepikatzea esperientzia. Zer dela eta olako esperientzia baten parte hartzeko ideia, nondik urten da, zela elkartu zai? Lagun talde bagare eta aspaldidanik guztu joaku rally eta motor mundua. Orduen bagenek egun nolako froga zegoela, lur gaineko 24 orduko froga bat zegoela, orduen gure altien elkartu ginen eta pentsan genuen ekipo bat egitea. Ekipo egiteko kotxea erosi behar izan genuen, preparatu, frogatu, apuntatu eta azkenien frogara apuntatu ginen. Esan dugu, 24 orduko auto erresistentzia proba bat dela, ze berezitxasundako horrez gain proba horrek? Bueno, hori, azkenean 24 ordutan enbiozu alik eta bira gehien, eta denpora gutxien geldiagon kotxiakin, eta hori helburua. Osa, da zirkuito bat, eta etengabe bueltak emuten horri. Hori da, bai gauez, bai egunez, 24 ordutan lurre gaineko 10 kilometroko pista bateri bueltak emun bijako. Orduen berezitasuna dabe bai, kotxiak 25 urte baino gehiago egin behar dituztela. Guriak 37 dauko eta oso ondo ibili da. Gero zentrako gara kotxean ezaguarretan, zuek 7 laguneko talde horretan, 24 ordutan, zela funtzionau duzue? Zein ja zuen funtzionamentua, zein ja bakoitzaren rola? Ibili bai kopiloto eta piloto lanetan, danon artean, eta gure artean txandaka. Hasiera baten eguna amaitxe, 20 orduak 2 orduko txandak egin ginen, eta gero ja azkenengo 20 orduak 3 orduko txandak, kopiloto eta piloto lanetan. Eta kopiloto eta pilotua zirkuitoi bueltak emuten dabitzen bitarte horretan, gainontzekoek ze egiten daue? Deskantzau? Deskantzau eta bestelako lanak. Hau da, boxesetan egoten dira eta boxesetan betik egon bila da gertu, zein eta kotxeak edozein aberixa, pintxaso edo zer egin beharra badauko, boxetera doio zuzenian eta orduen talde lana egiten da. 7 piloto aparte, beste 5 pertsona fan ginen guztira 11. 5 pertsona horreik ibili ziren mekaniko lanetan. Karo, orduan 7 esan dugu, baina 11, ja talde kompletua da, eta karo, jakintza begura da, kotxien gainekoa eta reparazio danak itxeko, eta... Hori da, bai. Baitugu taldean mekaniko batzuk eta mekanika ikasten ari direnak eta argi ibili ziren kotxiko potzen. 24 ordu luze egiten da? Hau da, gaba eta ondo eroaten da? Bai, gaba azkenean gogorrena da, ze azkenean ja 12 ordu zoiatze lasterketan, eta ja nekia ja akumula itxen da, baina sarnako guztu no pika esaten da, así que a topera. Opel Corsa bat, 18-17 urtekoa. Zela da olako kotxe batekin lehiatzea, Gotzon? Alde batetik zaila, ze gaitxik kontuta eduki behar dugu beste kotxe danak, gure zilindrada eta potentzia baino asko gehiago edukiela. Teknikoki alde horretatik, potentzia aldetik zaila eurekin konpetitzea, baina beste aldetik oso erreza da. Ze kotxe hain zarri izanek oso basikoa da, eta beraz lau gauza dauzko abrixatzeko, eta oso fiablia da gainera. Baina mekanika aldetik lau gauza daukenez, mezu momentutan konpondu leike. Izan behar zuen helburua ez da irabaztia inondik inora be, disfrutaitea da, eta horrek abantaietako bat bada hori, ez da? Simple izatea kotxea. Halaxe da, oso simplia da eta asko disfrutatu du kotxea, zeren eta naiz eta zarra izen oso fiabilia da eta 24 orduak egin ditu. Eta gainontzian bestela zelako kotxiak ikusten dian, ongo probetan? Pura danatio bat, satibitzak, toterreno batzuk bai, pura bat danatio bai, marka ezberdinetako kotxe asko. Kategorixak engo dira, edo danak saku berien zauzei? Segun motorran zilindroa dira, hor kategorixak ezberdinak goten dira, baina bai, ez dela dana batea. Eta zuen helburua bukatzia? Bai, bukatzia, harik eta betuen eta minik ez hartzia.
Hori importantiena, minik ez hartzia. Egia da probenetan, azkenien pista oso apurtuta egoten da eta kotxeak irrista asko itxen dago eta minik ez hartzia. Adibidez, probenetan parte artean laukotxek buelta kanparak emun zituzten, beste 5 o 6 ezagun bukatu. Orduen, naiz eta teorikoki erraza izan proba, oso zaila da bukatzea. Eta eguraldi xako baldintzatuko dago, klaro. Lokatza edo dana arakoa. Aurten oso ziku egon da, eta ez da lokatze eta uri problemak egon, baina bai, lokatza badago asko saltzen da gauza. Esan dugu, igaz hasi zinela, aurten bebai, datozen urteta begira, jarraitzeko asmotan? Bai, nik uste dute hurrengo urtean aurrera batako, eta gero ez da gogo ixaukin. Kotxia mantenduta hori bai, edo? Albada bintzat mantendu Alegin jokagare mantentzen, ze bere lana dauko, mimo apurtxo behar ditu, baina alegin jokagare mantentzen, eta dator urtean ostera errepikatzeko intenzioak ingo bai. Hainbeste urteko kotxe batek gainera mantenimentuan eta eukiko dau, bere goraberak edo errespeta jendatzue? Bai, errespetan dago, baina arazu ez da mantenimentu asko bida, baizik eta trote asko mute jakola lur gainean. 24 ordutan, olako zulo handixak, harritzarra jotzen eta errebueltak oso zai eusien eta trote asko euki da. Orduan urtean zehar, deskantzaile egiten duzue, edo ibiltzen duzue? Ez, erabiltzen dugu, ez da komeni be geldik egotea. Beste proba txikinetan be parte hartzen dugu, 6 orduko resistentziatan eta hola. Eta, urtean zehar ibilin bida purtsu. Eta ze proba, adibidez, nun eta ze proba? Adibidez, fase urtean parte hartu gauen Mendabeako resistentziako 6 ordutan. Bai, zirkuito txikinagoa da, ordu gutxiago dira, 6 ordu dira, baina oso kainerua zen. Eta orduan aurrera begira, Gezka, ja proba duzue, Mendabeakoa, Teruelgoa, besteren bat, begiz jota dakotzuen probaren bat? Bai, hitz egin duguna, Mendabeako 6 orduak, eta gero bakaren da iso behira fango bat, eta alba dugu eta dana, aurrera fangoa beste proba batzuk beteten. Oso ondo, bikote, mila esker, eta segi ondo, disfrutaiten, zaretasun hontaz, eta min hartu barik, hori importantia eta. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.